Era.eusek aurkezten du Jolasak eta solasak. Mintxini mantxana. Mintxini mantxara joko simple bat da. Aurrek haien artean jolastu dezakete. Eta hainbat lagunekin ere jolasteko balio du. Ikasi nahi duzu? Mintxini mantxana, sobera barbara. Beti ala hutsa. Ez etorriko da autobusa? Guainekan 10 minutu faltatugu. Ginen badakizu zer? Joko bat inen dugu. Bira, karamelo zuretzen nahi zuruke? Bai. 3 aldiz asmatzen baldin baduzu. Zeskuetan dudan, karamelo zuretzen. Bai. Mintxini mantxana, sobera barbara. Beti ala hutsa. Betia. Mintxini mantxana, sobera barbara. Beti ala hutsa. Betia. Mintxini mantxana, sobera barbara. Beti ala hutsa. Bire autobusa. Mintxini mantxana, autobus geltokian erabiltzen dut gehien bat. Edo jatetxean, janariaren zain gaundenean. Aurra aspertzen ari den edozein momentuan. Animatu zaitez eta jestatu. Mintxini mantxana, sobera barbara. Beti ala hutsa. Mintxini mantxana, sobera barbara. Beti ala hutsa. Mintxini mantxana, sobera